ando. Sale. Eskolako aurrari marrazki bat egiteko, bestan ingurun. Orduan, batetik operatu egon, kikilen artin, gibelko aldin zen marrazki izan den 10 urtek arte, eta bertzetik haundila gintzuten portadan marrazkia. Orduan guan ingen dugu sari banaketa, eta, lehenbiziko egin dugu kikilen isaniak, gibelko horrean marrazkia, aukeratu izan dena da Amets Magaliagana. Ara nola da Amets? Seguimos, Amets. Seguimos, Eta bertzaletukan portadako marrazki aukeratua Ainize San Juan de Quiluzen. Ara nola da Ainize? Txala bat behitzeko ere. Eta bezalde horrein badago bertzen horrela den bat, udalak nire izan du pixkot rekonozitu herrian bizitzen genditzen aldea posto egin duten jendia. Eta orduan, lehen gurtzeko bestaz geroztik, bestatik etzen ezan, lehen gurtzeko agustuz geroztik jaiotako aurreri horrei garri bat emanen dugu, udalen izenik. Baina orduan, favorez orduko gurasu, eta horra, badak izan gauztaten, uste dizenak erronen, urbitu bat favorez eta emanen dizugu horrei garri hori.
eskerrik asko, eta orain, dantzari emagarri izaten da. Ogur dago guztak.
Conoscere a lui, questa ricca che è andato